Daniel Zabalegik ezkerra eskuin eragin zion buruari berriro, ezetz esateko. Arrokeriari gabe, esaten zaigu. Hala egin behar zuela, uste zuelako filmetan egin oizuena gizon bati zegokiona. Obeduela jarri kapitainak, Loretta Sheridani bezala, baina Daniel Zabalegik ezetz egiten dio berriro ere, itzik gabe, buruaz, ez baitago ziur, hitz egin nahi izan ezkero ere lortuko ote lukeen. Liburu horrikatu baten estampak bailiran, haurtzaroko irudiak ikuste ditu iezkorrak eta bide batez zehatzak memoriaren begientzat hainbat aldiz bizitaturiko oroitzapena baitira. Zinemakoak, zalduneria, atabal eta turuta hotzean protagonista libratzeko iristen zenean, eserleko azpian, alabeharrari errendituz, oinetakoak bilatzen zituenekoak. Pantalla zurian The End misteriotsua agertu baino lehen, bazekien, betidanik jakin baitzuen, amaiera luza ezinaz dela, ezinbestekoa igandearen aitzea eta negar egiteko gogo larria sentitu zuen. Etzen negarrez hasten ordea, gizonek ez dutelako negarrik egiten, ala zioen Ismaelek, baina batez ere bazekielako malkoak alferrik zirela. Ismaelen iriotzan isuri zituen hain zuzen, azkenak, eta 14 urte zituen orduan. Ea zergatik negar egiten zuen galdetu zioten auzoko mutikoek, edo zertarako? Pasarte luzea da Ismaelen eriotzarena. Trantzea, zaila eta neketsua iruditu behar izan zitzaion Daniel Zabalegiri, esaten zaigu hasieran. Eta begibistakoa da, ediotza edozein egoeratan dela izugarria dirazteko astirotzen duela kontakizuna. Ismaelek bere bizian eginiko gauzarik harrigarriena, amuarrainak tenedorez harrapatzea eta 10 litroko garrafuitik esku bakar batez ardoa zerbitzea kenduta. Thank you.